Recorreremos las calles de Iruña saliendo de la antigua estación de autobuses. Kalera dinamikak manifestazioa deitu du Iruñan uztailaren 4 asteazkenarekin Bada garaia San Fermines sin presas ni presos lelopean. Hain justu orain dela 40 urte egindako aldarrikapen berbera 78ko gertakarien ostean. Ikerna indako etxeak gogora ekarri du garai horretan Iruñerrian langile eta gizarte mugimendu indartsuak bizi zirela, manifestazio eta protesta ezberdinekin borborka zegoela. Horren aurrean askatasun demokratikoen alde ozen egiten zuen antolatutako jendartea zegoelarik. Datorren uztailaren 8an 40 urte beteko dira Iruña gorriz tindatu zenetik. Euskal jendartearen aurkako zigor eredugarria nahi zuten. Iruñerria langile eta gizarte mugimendu indartsuekin, langreba, manifestazio eta protesta ezberdinekin borborka ari zen. Haustura edo erreforma. Honen aurrean, askatasun demokratikoen alde ozen egiten zuen antolatutako jendarteak. Zentzu horretan, Euskal Herrian aro politiko berri bat ireki dela adierazi du indako etxeak. Eta salatu egin du Espainiar estatuak euskal preso politikoei inposatzen dien salbuespena mendeku eta ahulezi politikoa baino ez dela. Hortaz, euskal presoak etxera bueltatzeko beharra aldarrikatu du. Orduz geroztik, 40 urte hauetan, Iruñeko kaleak presoen eta errefuxiatuen etxeratzearen aldeko borrokaren lekuko zuzenak izan dira. Batzuk, ebidentzia ukatu nahi duten arren, Euskal Herrian aro politiko berri bat ireki da. Aro politiko berri bat, zeinetan Estatu Espainiarrak euskal preso politikoei inposatzen dien salbuespena mendeku eta ahulezia politikotik soilik uler daitekeen. Euskal presoak etxera bueltatu behar dute, eta ahalik eta lasterren eta bizirik egin behar dute. Ez dago aitzakiarik, herri honek bakea eta askatasuna merezi du. Hori dela eta uztailaren 4ko mobilizazioan indar berrituekin kalera ateratzeko deia zabaldu du kalera dinamikak. Manifestazioa autobus geltoki zaharretik irtengo da arratsaldeko 7etan.